Baina bezala Urnieta eta Andoaingo abeltzainak osatzen badut ere elkartea, Urnietako udalak harturiko erabakia Urnietako abeltzainak adarra inguruan edo ditugun abeltzainei errekonozimendua beren egindako lan horren aitortza egitea izan da. Inguru giroa txukun mantentzen laguntzeagatik eta apustu horretan egiten duten lanarengatik. Asko izan dira ere elkartean egondako Urnietar abeltzainak edo Urnietatik gertu zaudenak, ez da Urnietarekin harreman handi izan, tamalez ere horietako batzuk aitzina izango batzuk ez ditugu gurekin, baina egun dozkagunen esan bezala ero abeltzainen ordezkaritza hementxe daukagu. Esan bezala nire ondoan dago, Xabier Usaralde gaur egun elkarteko presidente kargua betetzen duena. Berari hitza eman aurretikan bi kontu gehiago aipatuko lituzke. Lehenik eta behin, adarra usabelartza elkartek egindako lanean ere, o lanarekin, Urnietako udala orain arte alboan eduki dutela, elkarran egiten, Urnietako mendien egoera edo mendiak txukun egoteko ardura ere gurea dalako. Eta ardura horretan adarra usabelartza elkarteko ganaduzaleak, abeltzainak, ez dakit hobeto nola definizia zaten, zertzaten gehiago, ganaduzale, abeltzain, esango iguzu. Horrekin diguzuen lana nola bat ere, bide lagunan izan da eta ezinbesteko izan da. Bigarrenik, jakin badakigu ez direla abeltzantzak, ganaduzale zaretenok, ez direla momenturik edo urterik oparoenak. Eta horrek agian balore gehiago ematen duela nolabait azken urteetan egiten duzuten lan honi. Baina mesedez, gaurko honetan udalak aitortza, eskertza, errekonozimendu ematagatikan, etzazutela inolako tentaziorik izan, orain arte egiten ari izaten lana guztiarekin. Xabier, datozen urteetan, zuen elkartearen eta berak egiten duen lanaren beharra izango baiteko. Urnietako inguruneak txukun mantentzen jarraitu ahal izateko. Gure laguntza izaten ere jarraituko duzuela konpromiso hori hartzeko prest gaude. Elkarteak, bai, udalak ere bai, eta noski, lanketa honetan ere ardura maila handia daukan foru aldundien arteko lankidetza ezinbestekoa da, eta lankidetza honek urte askotan funtzionatu izan bali badu eta funtzionatzen bali badu horrein ere, etorkizunean funtzionatzen jarraitzea nahiko genuke, eta horretan zuen laguntza ezinbestekoa da. Antoni Manoleta Olatzi, eta diskursoekin hasi horretik handori guztia, arrotxetik dugu baita ere honei daukagula, honei agirre, ja Samir Parrokia bera horreniko amanak egin digut, eta hoai, nolabait, uste, bertso batzuk eskaintzeko osma daukala, adarrako abeltzen egoi zuten dut, beraz, zure txanda. Lenda biziko
Gai batzuk ditugu, badu nahiko kategori, adarraldeko ganaduzale, kargu pixkat bada hori, Xabier eta Jose hor daude, txalo bero bat bi hori. Ganadua eta aberia da, eta ardila urrena, menderik mende gure menditan, ala ibili da dena. Bilotz ez aitortu nahi dut, lan ederra da zuena, gaur bizi geran garai hauetan, gutxik eskertzen duena. Lau hankakoak beti lanian, naiz eguzki, naiz ilargi, noizean behingan eure mendilean, beira egoten naiz adi, eta kalean bizidan askok, gauzak ez ditu hain argi, pentsatzen dute gure mendileak, berez daudela hain garbi. Honen bestean eskarrik asko, ez dut beste ezerria, udaletxeko oroimen honek, badu bere alderdia, bide beretik lotu ditzagun, garaizarra eta berria, zintzarrio